Egunon guztioi ongietorri bigarren kafera azkar batean igaro da astea. Eta ja da asteburua dastatzen hasiak gara. Eta horregatik gaude Irribarretxu. Tira horregatik eta gaur urriko lehen ostirala Irribarrearen munduko eguna delako. 1989an Harvey Bellek Smiley Face emotikono edo ikur ikonografikoaren sortzaileak Irribarrearen mundu eguna aldarrikatzea erabaki zuen, jendeari zoriontsu izateko deia egiteko. Harvey 2001an hil zen, baina ordutik Harvey Ball War Smile Foundation elkarteak sustatzen du egun hau bere omenez. Erakundeak urtero egiten ditu jarduerak gaurko egunez. Aipa ditzagun Irribarre egiteko moduko efemerideak. Gaurko egunez duela 31 urte estrenatu zuen ETBek Goenkale telesaila. 22 denboraldi eta 3708 atal izan zituen historiako telesail luzeenetarikoa da. Bada hasierako helburua 3 hileko iraupeneko telesaila egitea omen zen, baina saioak izan zuen harrera ona eta audientzia datu apartak ikusita aurrera jarraitza erabaki zuten, eta eskerrak. Arralde izeneko fikziozko herri batean gertatzen diren gorabera kontatzen zituen, eta herriko kale nagusiak eman zion izena telesailari. Tira, fikziozkoa esan dut, baina 2009an etzen horrela izan. Baltasar Garzon epaileak Dignidad y Justizia elkartearen salaketa jaso zuen, larunbat bezperako azken orduan presoen aldeko omenaldi bat debekatzeko eskatuz. Omenaldi hori Arralden egin behar omen zuten. Goenkalek oilategia dirudi eta lasanaiak elkarri mokoka bizi dira. Egunetik egunera, lasataren itzalera, hemen bilduko gera, bioia. Guardia Zibila oraindik Arralden non aurkituko zain dabil. 22 denboralditan gauza asko gertatu daitezke, baiketak, ezkontzak, heriotzak, istripuak, lapurretak, gaixotasunak, haserreak, baina baita kontzertuak ere. Euskarazko fikzioaren erreferentea ehunka euskal aktoreren arrubia eta musikaren erakusleioa. Goenkaleko atal askotan ikusi ahal izan genituen kontzertuak, Esne Beltza taldea, Ainhoa Kanta la Piedra singela aurkezten, Mikel Urdangarin, horietako asko Txapasen tabernan gertatu ziren. Eta Txapas gaurko egunez jaio zen. Tira, Txapas ez, baina berea gorpuztu zuen aktorea, bai, Jose Mari Berasategi 1974ean jaio zen gipuzkoar aktorea, zineman eta telebistan bide luzea eginikoa. Zorionak. Pertsona famatu asko agertu ziren Goenkalen, garaiko guztiak esango nuke. Bueno, guztiak ez. Joseba Sarrionandia adibidez, etzen sekula agertu. Garai hartan oraindik itzuli gabe baitzegoen, baina hemen doa efemeridea. Kanpoan zela gaurko egunez Sarrionandiak saiakera arloko Euskadi saria irabazi zuen. Moroak gara belaino artean liburuarengatik irabazi zuen saria, 709 orrialde, 33 kapitulu eta 1387 ohar ditu. Lan benetan erraldoia. Gure askatasuna Herrera dela Mantxano Kainan, Toledon eta Albacete, Dueson Alicanten, Caceresen, Cordoban fueran, Orensean, Sorian, Puerto Málaga, Murcia, Teruel eta Badajozean, non dago gure askatasuna. Baina
Ba, idazle saridun batetik bestera. Gaurko egunez jaio zen Mikel Zubeldia, 2008an Txomin Agirre Eleberriko Euskaltzaindiaren eta BBKaren literatur sariaren irabazle izan zen, ekilibristaren polka lanarekin. Ba, Euskaltzaindia aipatu duzula, 1978ko urriaren 3an Euskara batua onartuko zuen Euskaltzaindiaren batzarra hasi zen Arantzazun. Bertan, urriaren 5 arte bilduta, Koldo Mitxileraren txostenean oinarrituta, hizkuntzaren batasuna bultzatu zuten erdialdeko euskara oinarri hartuz, elkar ulertzearen arazoak gainditu eta hizkuntza arautzeko helburuarekin. Garaiko argazkiek erakusten digute antxe zeudela Imanol Berriatua, Manuel Lekuona, Antonio Maria Labayen, Jose Antonio Arkotxa Martixa, Julita Berroja Albiz, Koldo Mitxelena, Jose Luis Zurutuza, Carmelo Etxenagusia, Andonia Mutxategi, Ambrosio Zatarain, Gabriel Aresti, Ibon Sarasola, Mikel Zarate eta Julene Azpeitia besteren artean. Neke Buk Euskaraz Zuk Zergatik Guk Euskaraz Zuk Zergatik Orain zuen birtute zuen indarrez. Eta Euskaltzaindiarekin jarraitzeko, gaur Aurelia Argotxa Mortalenaren urtebetetze eguna da. Baigorrin jaioa, 1953ko urriaren 3an, Euskal idazle, ikerlari eta euskaltzain osoa da. Eta gorko egunez, duela 2 urte zendu zen Jose Maria Rementeria Ibarluzea, Bizkaitar apaiz, euskaratzaile eta orezko euskaltzaina. Elizen arteko Biblia egitasmoan itzultzaile lanetan aritu zen eta horregatik 2018ko apirilaren 27an Euskaltzaindiako orezko euskaltzain izendatu zuen. Ba, euskaraz ari garela, astelehen honetan urriak 6 dituela kontzertu berri bat emango du Euskeria Koralak Guggenheimeko museoan Gabriel Arestiren omenez. Euskal musikari eta poesiari eskainitako emanaldia izango da eta Arestiren lanak protagonismo berezia izango du. Eneko abesten jarri aurretik, aurkez ditzagun gaurko gonbidatuak Aiora Mujika izango dugu gurean berarekin, ohikoa den moduan, Hego Koreara begira jarriko gara musikaren bidez eta festa giroan, edo ospakizun giroan bintzat. Leira Iartzagoen ere badator ikasturteko lehenengo bisita egitera. Badakigu lanez gainezka dabilela sortu, baina tartetxo hartu du gurekin lasartena egingo duten azokaz hitz egiteko eta gauza gehiago ere bai. Eta loraldia sormeen beka ezagutuko dugu, agian gure entzuleren batek parte hartzeko asmoa du. Ostirala da eta bateria baxoarekin etorri gara, baina kafearekin konponduko dugu hau zuek lasai. Gora bihotzak. Eta gora ostiralak, bereziki asteburuan lanik ez duzunean. Hori da. Privilegiatuak batzuk eurriak iruditu gaur entzuleok eta ostirala da ongitorri guztioi, bigarren kafera naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Eneko Iturbe Otamendi, egunon? Egunon. Eta zuekin Goiuri Ezeizarandi, egunon? Egunon. Eta izketan ari zeizuena Uinigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak 1029 garrena du. Goizak 10 eta 17 minutu, urriak 3, gu ere 3 urrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan, baina mendik jende asko igaroko da, etzazuela pentsa. Ongi etorri guztioi bigarren kafean zarete bai, naiz irratian.
Napat ezaidazu nola moz lezaken kotoizkoa opat itotako arnaz bat beluza itzetan distantzia gogoa isiltasuna beti lehenak erazita desio bat eskatu dut ezin du lana esan biluztu distantzia hau egiaren truk aurkeztu naiz aragizko Bai, Iñigo, entzuteko? zintzotarrunt ni hemen Ba, aizue, maite duten tartearekin abiatu beharko dugula gorko saioa, eta eneko zuri dagokizu abiatzea maite duten tarte hau, beti ezkerretik gazten ez. Bai. Bueno, lehentxoa aipatuet, gora ostiralak, bereziki, asteburuan lanik ez duzunean, ezta? Bai. Banik, aurreko asteburun bukatu nun, nire asteburutako lana. Ara? Eta hau Orduan, da- hau da lehenengo asteburu, opor asteburua? Bueno, opor ez dakit, baina bai, hau da nire lehenengo asteburua, ja lanera joan behar ez detela. Gustatzen zait zure maite dute eta gustatzen zait proposatu duzun jolasa. Eta ze jolas, asmatu behar dugu zer egingo duen eneko asteburu honetan. Esaterako, nik pentsatzen dut, enekoren aukera bat asteburu honetan dela gorka orbizu ikustea. Ba ez, Ez, Enekoren aukera bat asteburuetan da lo egitea. izan daiteke, Izan- adibidez. Mendira joatea. Ez dut uste. Ez tezu uste. Ez dizut inoiz galetu, futbol zalea zara? Agian futbol partidaren bat ikustera joango zara? Ba, egia esan ez. Osa, kuadriako bai dia nahiko futbolzale eta gaina ikuste jutegea bilaonako eta danenako partidok, eta nahi egia esan Bai, Ja, lasai. parke Guri jazu, ere ez. Errespetu guztiarekin danenari eta bilaonako futbol taldeari, baina futbola gustatu baino hori da militantzia. bai, Dena da politikoa, baina danenaren partidak ikustera joatea, da pixkat politika mugakoa. Da marxismo edo anarkosindikalismo futbolistikoa, bai, agian bai, Oso gauza gogorra iruditzen zaite. Zure asteburuko plana hori izatea gauza gogorra iruditzen zaite. Ez, baina egia da nik askotan esatea daizu, ni enez jungo, partida hau ikustea, eta ba, beste plan bat ingoet, bitarten. Baina, bueno, ba, asteburu ontako, agian 3 jungo naiz. Oraindik festak festak diruran, dira, bai. matxo maitia. Festak? Duela pila bete hasi ziran 3 festak. Sentsazio ematen du. Ja, bai, asteburu bat baino gehiago izan da. Bai. Baina, lehenengo asteburuan hasi ziren, Aurreko Aurrekoan. asteburuan, bai. Beraz, 2 asteburu dira. Beti izan San dira. Miguelak, bai. Ja, sentsazio daukat duela gehiago hasi zirela. Ez. Igual, juntatu zirelako zinemaldiaren amaieran ja San Miguelak ziren, Baliteke. egit oso ondo zergatik, baina, bai. Bueno, parranda ederra izaten da iruran, Bai, aber asteburu hontan de izatean. Zu gero iruratik etxera, oinez joten zeate? Uf. Bueno, Egoeraren arabera, ez? Egoeraren arabera, hori da. Autobusak badazkau, baina bai, oinez de bueltatu izan du, geha. A ber, iruratik markatu zizurkilera, oinez, 20 minutu egongo dira. Bai, pixka gehiago, Eixo, Bai, ordu erdi, bai. Orditxo. Bai. alegitik tolosara ala itzultzen ginen. Eta gero gainera, zizurkil goran bizi balin bazara. Pero ja beste kontua da. Baina, elbarrena? Bai. Elbarrena bizi balin bazara, ba, ordu ditxo. Bai, ni adibidez elbarrenan bizi naiz ordu. Arazorik ez. Vale. Hoi da, arazorik ez. Goiuri, eta zure maite dut zein da, eta bide bat, ze kantu nahi duzu, Goiuri, girotzeko pixka bat. Ba, gaur atera da Taylor Swiften disko berria, beraz, zergatik ez diguzu zerbait jartzen, horren inguruan. Taylor Swiften disko berria. atera. Bai, The Life of a Showgirl uste dut izena duela, Bai, hementxe dago. eta oraindik ez dut ezertxo ere entzun, baina agian jarri behar dugu, Taylor Swiftek badakizue zalego oso potoloa duela, eta kopurori dago kionez, eta diskoa atera du, eta nire Instagram kontuan behintzat, argazki asko ikusi ditut, jendarenak abestiak entzuten.
heard you call me boring Barbie when the coke's got you brave. High-fived my ex and then you said you're glad he ghosted me. Wrote me a song saying it makes you sick to see my face. Some people might be offended, but it's actually sweet. Baina tira, Taylor Swift, mesedez. Bera, ezaguna da horrela izateagatik oso lasaia eta oso arazorik gabea, eta letra honek harritu egin nau. Barbie aspergarria deitzen didazu kokainaz goraino zaudenean. Ez nuen nik letra hau espero. Hadn't thought of you in a long time, but you keep sending me funny valentines. And I know you think it comes off vicious, but it's precious. Baina maite duta kontatuko izuet bitartean. Nere maite duta Mandela efektua, inigo, beste kontzeptu bat ikasi behar duzuna. Ui, Mandela efektua... Badakizu zer den? Bai, Nik uste dut noizbait aipatu itzin diazula. dugula zer den. Baden-Meinhof efektua edo Baden-Meinhof sindromeaz hitz egin diazunean. Garai Mandela horietan. aipatu dut. Bai. Ba, agian entzulek ez dute jakingo zer den. Mandela efektuak, bueno, da efektu psikologiko bat eta da fenomeno bat oinarritzen dena, ba, jende askok kolektiboki usten duenean zerbait gertatu dela eta gauza hori ez denean gertatu. Zergatik izena du Mandela efektua? Ba, bueno, hau sortu zen kontzeptu hau 2000 hamarkadan Fiona Broom izeneko ikerlari batek hori jarri zion, ze jende askok gogoratzen du Nelson Mandela 1980an hiltzela. Pero jendeak dauka hori hiltzatuta beraien oroitzapenetan. Eta ba, Mandela hiltzela, baina ez da egia. Nelson Mandela 2013an zendu zen. Baina jendeak gogoratzen du baiet, telebistan ikusi zutela hiletaren hiletaren argazkiak ikusi zituztela, aldizkarietan irakurri zutela, egunkarietan, eta orduan ba, Mandela efektua izena jarri zioten. Gertatzen da, ba, beste gauza batzukin baita, esaten dutela, ba ez dakit, Ups, I Did It Again, da Britney Spearsen abesti horretan, bideoklipean, mundu guztiak gogoratzen du Britney Spearsek diademazko mikroa daramala, eta orduan jendea mozorrotzen denean Britney Spearretaz diademazko mikrofono darama, ba bideoklipean, ez darama diademazko mikrofono hori. Jendeak uste du, ba ez dakit nola esan gehiago jarri, adibide bezala. Saltxitxak, zer dira, Oscar Mayer edo Oscar Mayer? Berez, idatzi Mayer, ahoskatu Meyer. No, jendeak gogoratzen du Mayer idatzita. Baina Mayer idatzita da. Eta bueno, horrelako kontak. Eta zergatik Nelson Mandela ekarri dudan orain, ba ez dizuegu kontatuko zeinekin, baina gertatu zaigulako Mandela efektu bat gure artean. Inigok pentsatzen zuela, pertsona bat, guk aipatu dugun pertsona bat, hilda zegoela. Da gainera, agobiatu egin naiz, pentsatuz, goiuri okartzegoela eta... Hanka sartzen ari ginela. Bai. Ba, pertsona hau guk dakigula, behintzat, bizirik dago, baina inigo gogoratzen da pertsona hau hile gintzela eta gogoan duzu Erabat, albistea tititin hilda albistea bera nuke esangola ikaragarri garbi dudanik, baina bai, badaukat buruan pixkate hiltzela pertsonari hila zegoela. Bueno, ba, bizirik dago. Bai, eta eskerrak. Uste du ez zela hilez bizitza realean, ez da fikzioan ere, baina zer egingo du? Mandela hori da... efektua edo gertatu zaizu inigo. Bai, ezpairik gabe. Ahots bat bera bizirik. Bueno, ba, kantu hau jartzea pixka tarraroa gerta dakizueke, baina nire maitutarekin erabat lotuta dago. Eta da, atzo lagun batek esan zidala, ba, nik ikasi nuen ikastetxean, klasera sartzeko txirrina beharrean nire kantu bat jartzen zutela. Palestinari eskenitako kantua, herri zapalduen kantua. Eta jo, egia esan oso goza polita iruditu zaidan, nire irakasleek bat, jakitean ikantoa egin dudala. Ez da ekit askotan, zenbat jarraitzen zaituzen zure irakasleek ez, batzuk igual harreman gehiago, baina orokorrean, ba ez dakit, ba bai, ba nonbait badakite, edo nolabait heldu zaie,
Eta gero, bizi dugun momentu historiko honetan, gure gu haiei, ez? Gure bagara, gu haiek edo gaur egun diren nerabe horiek Palestinari kantatzen dion eta herri zapaldu garenetik Palestina herri zapalduari kantatzen diogun horretan, nolabait klasera sartzea iruditzait alako ariketa intenso, eder eta politikoa, eta egia esan oso arro den hitza edo zein den hitza, baina poza mantzidan, esan, joder, ze ardura batetik eta ze polita bestetik. Palestinarik Eta Palestinarekin lotuta hemendik elkartasun mezu bat helarazi nahi nieke KAF enpresan Palestinako sarraskiarekin lotxatuta eta KAFek Palestinan eraiki nahi duen tren horren inguruan eta horren aurka atzo kalera atera ziren langile guztiei. Eta langile diodanean agian beste kontzeptu batzuk behargin eta horrelakoak erabili beharko genituzke zehatzo tailerreko langile guztiak atera ziren KAFi esatea ez dutela nahi euren enpresak palestinar lurretan tren hori eraikitzea, baina ingeniarietatik eta bulegoetatik eta oso jende gutxi atera zen, batzuk atera ziren hori ere badakit. Uste dut 10 ingeniari atera zirela atzo, 5.000 langile dituen enpresa batean, KAFen aurka edo KAFen erabaki horren aurkako mugimenduetan, baina maite duta bereziki erabaki hori hartu eta ondorioak pairatu ditzaketen langile hoiei helarazi nahi nieke, maite dut hau nolabaite ahoa zabaldu, gauzabek egin beharko eliratekela esan eta euren nagusien eta batez ere euren lankideen jazarpena jasaten ari diren Palestinaren alde dauden langile hoiei. Uste dut, eta hau lasaiago hitz egin beharreko zerbait litzateke, baina kaso KAFeko langileek behar dutela KAFeko langile ezkaren on babes hori, bai irrati guinetan eta kaso baita fisikoki KAFe lantokian egin beharko genituzken manifestazioetan, ze ez da bidezkoa hainbat pertsona egotea euren askatasun politikoa eta euren Palestinarekiko posizioa ezin azaleratuta beldurragatik, eta diodan bezala, gainetik dauden eta euren parean dauden lankideengatik jasaten ari diren jazarpena dela eta. Eta badakit jende dexente sufritzen ari dela gai honekin, eta mendik besarkada bat ausardiarik izan ez duzuen hoi, animo, baina bereziki ausardi hori izan eta kalera atera zareten hori. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. Sortaldeko argi berriari ari zaio aspaldi arratseko azken Hilabetean behin ixasarera sartu eta eztabaida berbera topatuko duzu. Euskararen normalizaziorako zein esparru bereganatu behar ditu gure hizkuntzak. Behar aldugu euskarazko reggaetoia, behar aldu kontsumitzaileak porno euskaraz, behar aldu euskarak euskainolaren normalizazioa, behar alditu euskarak 15.000 pertsonako kontzertuak, eta nerabeek behar aldituzte bideojokoak euskaraz. Ni ez naiz orain lokatzetan sartuko, baina gauza bat argi dut. Euskarak esparru digitala bereganatu behar du, eta esparru digitalak euskara behar du. herri honen irria, euskararen txantxangorria. Egongo da, ni bezala pentsatzen duen norbait, 4. edizioa baitu Loraldia Sormen Digitala bekak. Beka honek, Euskal Imaginario garaikidea berasteaz gain, euskara eta bere adirazpen kulturalak eszenatoki digital globalean protagonista izatea nahi du. Aplikazio interaktiboen formatu bidez, podcast bidez, webserien bidez, errealitateara egotuko esperientziak, bideojokoak, euskal kulturaren eta teknologiaren arteko fusioaren beste dozein adirazpen, beste dozein disiplina, hori guztiak jarri dituzte jomugan. Eta adi, proiektuak aurkezteko epea 2025ko urriaren 19an amaituko da eta, baina gehiago jakiteko guk telefonoaren beste aldean dugu Amaia. Ozerin, egunon, Amaia? Egunon. Aipatu dut nik behar duela eremu digitalak euskara eta euskerak behar duela esparru digitala normalizaziorako behintzat, hala da ez da? Hala uste duzu behintzat?
Bai, jakina, horregatik sortu genuen beka hau duela 4 urte ja, eta helburua hori berazan. Alde batetik euskarazko sortzaile digitalek leku bat izatea beraien sormenak plazaratzeko, eta beste alde batetik, sustatzea euskara egotea presente ingurune digitalean. Gure bizitzako edozein esparrutan bezala, gaur egun ingurune digitalak daukan boterea, ahalmena, aukerak eta arriskuak bai, baina aukerak baditu noski, euskara hor egon behar du baita ere. Horretarako aipatu dugu 4. edizioa abian dela eta urriaren 19 arte dagoela epea zabalik. Gure entzuleren batek parte hartu nahi badu, lehenengo aipatuko dizuet, saria edo sorkuntzari bultzada emateko beka honen zenbatekoa den. 10.000 eurorekin sarituko da, baina gero zer gertatzen da? Nola sortu behar da proiektu hau, Amaia? Urtebete daukate, ez? Irabazten duenak urtebete dauka proiektua gauzatzeko okerzuanago. Bai, orain eskatzen duguna da proiektu originala izatea, berria izatea, eta ez da zertan nolabait garapenean edo aurreratua egon behar den. Proiektua eta proposamena aurkeztean datza deialdia, eta ondoren bekak jasotzen duen onuradunak urtebeteko epea dauka gure laguntzarekin batera proiektu hori garatzeko, eta hain zuzen ere aurtengoan 2027 festivalean aurkeztuko genuke. Eta kontatu diezagukezu aurreko urteko edizioetan zein izan diren irazlak edo ze formatu izan diren, gian entzuleek esateko, begira, hortik joko dut edo beste zerbait aurkeztuko dut. Oso proiektu interesgarriak izan ditugu aurreko 3 edizio hauetan. Lehenengoan, EHUko irakasle talde batek irabazi zuen, gorputza atzean utzi proiektuarekin, eta proiektu horrek formato artistiko ezberdinak kombinatzen zituen. Ikusentzunezkoak, literatura, dantza eta dramaturgia bat, saio performatibo bat zan, guztiz, eta edizio horretako urrengo festivalean, gainera, ekintza publikoari zabaldukatako ekintza baten bidez aurkeztu genuen. Bigarren edizioa, Pisifaktoria Ideien Laborategia eta Fizio Fabrika taldeek irabazi zuten, biak elkartu ziren proiektua aurkezteko, eta Itzaurrea proiektua izan zen. Izan ere, aurten urte osoan zehar gure ekinaldi ezberdinetan aurkeztu dugu Itzaurrea, eta Itzaurreak proposatzen duena da web aplikazio baten bitartez, audio esperientzia inmertsibo bat. Bakardadean, norberak egiteko kaskoak jantzita, eta proposatzen duen lehenengo gauza da, paseoan irtetzea norberaren herri, hiri, auzo, edo mendi, edo ingurunean, nahi duen ingurunean, eta audio esperientzia horrek, eramango du entzuleak leku batetik bestera, gainera entzuleak erabakiko du kasu bakoitzean zein izango dan esperientziaren urrengo urratsa, hautaketa ezberdinak izango ditu, kombinazio ezberdinak daude, eta hausnartzeko eta nolabait introspekzio bat egiteko proposamen bat da. Oso esperientzia polita izaten ari du aurkeztu izan dugun leku ezberdinetan, eta itzaurrea.eus sartuta, gaur egun edozeinek egin dezake gure laguntzarik gabe, badago gaituta aplikazioa, eta orduan edozeinek har ditzake kaskoak eta egin. Wow. Eta 3. edizioan, orain lanean ari gauden proiektuan, Lore Argaratek eta Ines Osinagak irabazi zuten, eta APA Maurizia izeneko proiektu bat da, eta honetan oso gauza ezberdina izango dugu. Errealitate areagotua, performance fizikoa, dantza, musika, dena batera, garapenean dabiltza orain, eta 2026ko Loraldia Festivalean aurkeztuko dugu. Orduan, entzuten dudanagatik, ez duzu zertan zuk bakarrik aurkeztu, taldean aurkeztu zaitezke?
taldean aurkeztu daiteke, bai, banaka edo taldeka. Izen emate horria betetzen denean, bi aukerak daude hautatzeko, eta ez du zertan pertsona fisiko batek aurkeztu behar. Zoragarri Amaia hartuko dugu aurrerago tarte handiago bat loraldia hitz egiteko ze milaka eta milaka ekimen egiten dituze, baina gaur egin nahi genion tartetxo hau Sormen Bekari, oso interesgarri iruditzen zaigulako, eta entzulei berresten diogu 19 arte daukatela epea aurkezteko, 10.000 euroko Sormen digitalerako beka dela, eta entzun duzu, sekulako proiektu interesgarriak atera dira aurreko edizioetan, eta ziur oraingoan ere proposamen ugari jasoko dituzuela. Eskerrik asko, Amaia. Bai, hori espero dugu. Mila esker. Eskerrik asko Amaia Ozerine agurtu berri dugu, orain 10:39 minutu ditugun honetan, eta bagoaz aurrera Gartxotun Sain Letonarekin, doinuetatik haratago tartean murgildu behar dugu haren proposamen musikalekin egingo ditugu entzuleok, urrengo minutuak. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako lehen gomendioa Totorro talde frantsesaren New Song kantua izango da. Totorro ezagutzen ez duzuenontzat aipatzekoa da math rock edo ez dakit rock, bueno, ez nik math rockaren taldean sartuko nituzke, eta ez dakinarentzat, math rocka normalean matematikari egindako aipu txiki hori baliatzen da, normalen instrumentala eta normalen nahiko teknikoa izaten den musika mota bat egiten denean. Zaila da azaltzea entzun ez duenarentzat, musika mota hau entzun ez duenarentzat, baina oraintxe kantua entzutean ulertuko didazue zertaz ari naizen. Esan bezala talde frantsesa da, nahiko ezaguna, estena undergroundean, eta zuzeneko ederrak eskaintzen dituzte. Ez dakit labean disko bat kaleratzear ote dauden ez, baina duela gutxi atera zuten single berri hau, New Song, eta beste behin harrituta utzi nauteni, eta horregatik ekarri nahi izan dizuet aste honetako lehen gomendio gisa. Hemen duzue Totorro taldearen New Song kantua.
hortzentzun dugu Totorroren New Music izena duen kantua, eta ez New Song. Nastu egin naiz, barkatuko didazue. Eta entzuten nuen bitartean investigazio apur bat egin dut, eta bai, Totorrok bere 3. diskoa kaleratuko du urriaren 3, beraz, pare bat. Astetan frantziar kutxun hauen kantu berri batzuk entzuteko aukera izango dugu. Aste honetako bigarren gomendio gisa, etxera etorriko naiz, eta ez taldearen Nora ezean kantua eskaini nahi dizuet. Definitzeko zaila den talde bat iruditzen zait ez, baina izugarri gustatzen zait batez ere euren kantuetan, sorkuntzan eta zuzenekoetan erakusten duten jarrera bereziagatik. Zinez talde originala dela irutzen zait, plantamendu musikal oso berezia eta berezkoa dutena, eta Nora ezean izeneko kantu hau benetan 1000 aldiz entzun dudala aitortu behar dizuet. Ez dakit zer duen, erritmoa ote den, errepikakorra den erritmo hori, abeslariak kantatzeko duen modu berezi eta eder hori, edo gitarra bajo, ez dakit zer duen kantu honek, baina izugarri gustatzen zait, eta gomendio gisa ekarri nahi zuen aste honetan. Beraz, aste honetako bigarren gomendio gisa, ez taldearen Nora ezean kantu puska. Hementxe da.
Hortxentzun dugu ez taldearen nora ezean kantu puska. Aste honetako 3. eta 4. gomendioak eskaintzeko Australiara bidaiatuko dugu oraingoan. Tarte honetan lehenago ere erakutsi dizue dela uste dut, baina Royal Otis bikotea ekarri nahi izan dizuet gaurkoan. Talde formatuan taularatzen dira, laukotean, baina Royal Otis bikote moduan aurkeztu zen munduaren aurrean. Gainera uste dut, horietako bat Otis dela, bestea Royal, ez nago ziur, baina beraien izenekin egindako banda izena dutela uste dut. Oso kantu freskoak eta benetan estilo berezi eta bereizgarri bat dutela esango nuke, eta gainera azken urtean ez dakit nola esan, baina ez ere ezetik ez datoz, baina izugarrizko gorakada izan dute mundu mailan, eta urten oso ohikoak izan dira euren aktuazioak, mundu mailan oso ezagunak diren festival eta ekitaldietan. Berriz diot, oso soinu freskoa dute, hau ere definitzeko zaila iruditzen zait, akaso SSS-ekin alderatuta abestien borobiltasuna, berehalakotasuna eta pop ukituak gehiago du Royal Otis taldeak, baina niri benetan kantariaren ahotsa eta melodiako joera gustatzen zait, gehien bat, eta baita euren abestiek duten tonu, ez dakit, alaia, udara nagoela sentiarazten haute. Beraz, esan bezala, aste honetako 3. gomendio gisa, pasaz egun udarara pixka bat buelta egiteko, Royal Otisen I Hate This Tune izango da. Hemen txetu zure. Screen's blue with pictures of you. For the love of your face, I can never rest. You know I hate this tune, cause I think of you. I do. And it pains me that you still get me up. And it pains me that you still get me up. So please, you're tearing this apart. No need to stand so far. Places we went, I don't wanna forget. You know I hate this tune, cause I think of you. I do. Every sunset tune makes me think of you. I could get off this pain, I don't wanna complain. Every sunset tune makes me think of you. I do. And it pains me that you still get me up. And it pains me that you still get me up. So please, no matter where you are.
Hortxe entzun dugu Royal Otis taldearen I Hate This Tune kantu puska. Aste honetako azken gomendio gisa, Australian jarraituko dut, eta bertako Gotie izeneko artista puska ekarriko dizuet. Kuriosoa da Gotieren kasua, eta uste dut tarte honetan lehenago ere gomendatu dizuedala, baina oso kutsuna dudan artista bada. Eta kuriosoa dela diot, ze bere kantu ezagunena mundu guztiak ezagutzen du. Somebody that I used to know da, edo love, no esango nuke, bere garaian mundu mailako hit bat izan zena. Baina pare bat disko oso eder kaleratu zituen, akaso kantu honen sonak sorturiko itzalaren atzean geratu ziren, baina gaurkoan Hearts a Mess izenekoa ekarri nahi izan dizuet. Eta gainera ez dakinarentzat, okerez banago mundu mailako arrakasta itzela izan ostean, Gotie izen horrekin bentzat industriatik aldendu eta desagertu egin zen. Anonimotasunera itzultzeko nahia izango zen akaso, edo abesti batek mundu mailan lehen lerroan jarri izanaren ondorio sentitutako presioa batek daki, baina kuriosoa da mundu mailako halako arrakasta duen kantu batekin eta ostean desagertzea. Zorionez ondare handia utzi zigun Gotiek, eta bere kantu guztietan esango nuke hau dela nire gustokoena, batez ere beste behin instrumentazioarekin jolasean eta elementu ezberdinen tartekatzean maisua delako Gotie. Beraz, aste honetako azken gomendio gisa, Gotie eta Hearts a Mess eskaini nahi izan dizuet. Bitartean, hurrengo astean entzungo dugu elkar, entzule maiteok, eta zaindu zaitezte, ondo segi, aio! Pick apart the pieces of your heart. Let me peer inside. Let me in where only your thoughts have been. Let me occupy your mind as you do mine. Doubt and distrust. You just threw away the key to your heart. Don't get burned. It makes it easier. That much more difficult for me to make you see. Love ain't fair, Entzuleok, bagoizeko 11 puntuan ditugula, bagoaz estudio zentraletara azken ordukoaren bila, Gartxontun Sainletonaren doinuetatik aratago gozatzen eta entzuten aritu gara azken minutuetan, baina azken orduare badator gurera Oñatze Aizpuruaren eskutik. Oñatze, barkaiazu segundu batean, musika hau nunbaitetik geldiarazten dudan, eta orain bai, ez dut lortzen, zenbat sare dauden hemen batera entzuten. Orain bai, Oñatze Aizpurua, egunon.
Egunon, bueno, badirudi atzetik, sintonia eta guzti jarri behar diazula, baina, ondo da hori. Kontua da, Egamek, Euskal Herriko Gazte Feministak eta Euskal Herriko Bilgune Feminista beste eragile batzuen sinadurarekin batera, Bernedoko udalekuak transfobia eta fasismoa zabaltzeko aitzakia gisa zabaltzea deituratu dutela, guztira 71 eragile sinatu dute aipatzen ari garen oharra. Bertan, ebes eta elkartasun osoa, helarazi diete kanpalekuko begirale eta komunitate osoari, baita eraso zuzena jasaten ari diren guzti ere. Feminista transbastartzaileak, oroar sektore erreakzionarioek eta eskuin muturrak Bernedoko udalekuetako dutxen eta komunen mistotasuna aitzaki egixera erabili dutela egunero zapaltzen dieten sistemaren makinaria modu esplizitu eta antolatua martxan jartzeko salatu dute. Hainbat familia salaketa jarri dituzte dakizunez, Gasteizko epaitegiak 3 adingabe deitu ditu deklaratzera eta abogados kristianos taldeak ere salaketa jarri du. Aldiz, Bernedoko kanpalekuetako 127 gurasok idatzi bat argitaratu dute, guk Bernedo hautatuko dugu berriz ere izenburupean. Gaur horrak kaleratu duten eragileek berriz gogora ekarri dutean, mugimendu feminista, LGTBIQ+ mugimendua eta mugimendu antiarrazista luzara morrokatu direla sexuaren eta biluztasunaren inguruan dagoen moralizazioaren eta puritanismoaren kontra, binarismoaren aurka eta heziketa transfeministaren aurka. Guzti hori indarkeria matxistari aurre egiteko bide gisa ulertzen dute, modu argian salatu nahi izan dute, sexu genero disidentzia aurren aurkako erasoekin lotu izana. Eta pairatzen ari diren hau, eraso antolatu bat dela diotean, lintxamendu bat ari dela izaten eta hori onartezina dela. Hori da, duela gutxi iritsi zaigun oharra eta zuekin partekatu nahi genuena. Bestalde, Espainiako gobernuak abortuaren eskubidea konstituzioan sartzeko proposamena egin du erreforma bidez. Abortuaren inguruan emakumeek informazio faltsurik ez jasotzea dela helburuetako batean dio. Beraz, hori izango da datozen urratsetako bat. Kontua da, guzti hau zalaparta piztu dela Madrileko udaleko plenoan PP eta Voxek elkar babestuta, Voxen ekimen bat onartu zera, abortua egitean emakumei horrek suposatzen duen trauma zohartarazteko informazio bat edo emango zaiela. Horren aurrean informazio faltsua eta evidentzia zientifikorik ez den ezer legez debekatzeko proposamena jarriko du Espainiako gobernuaren erreformak besteak beste. Emakumeen askatasuna eta autonomia bermaturik geratu daitezen egingo duela proposamen hori adierazi berri du Espainiako gobernuak. Errepideetan momentu honetan badirudi gauzak lasai daudela Euskal Herriko errepide sare nagusia eta guzti hau kontatuta berriz ere bigarren kafeako lagunekin utziko zaituzte aurrera zuena daitza. Eskerrik asko oinatze guardiko 12etan informazio gehiago eskainiko dizuegu hementxe naiz irratian, eta orain aurrera egingo dugu kantutxo batekin, eta ez gara oso dedikatoriak egin zaleak, baina gaur uste dut egin behar dugula, aipamen txiki beresi bat. Etxeko lau paretetan argizpia sartzean kafe bat. Azken orduetan agertu den diskoa eta kantua eta kafea aipatzen duten kantuen zerrendara bigarren kafetik maitasun askoz sartuko dugun diskoa edo kantua behintzat ere Josuek ere jeta bere lan berriarekin, bere lehen lanarekin dator. Azaroaren 5ean gurean izango da entrevista akustiko egiten, Juri, eta kantua ukaleratu du gaur bertan diskoarekin batera, kafea aipatuz, eta berarekin featuring oso berezi batekin. Ea antzematen duzuen orden. Hau xue. Daukadan hori baino soka baten gainean teiatuetan zehar bikatuen antzera erori nahi ezean. Igandeak izena du kanta honek, eta entzun. Bibegi tristen antzera, ilunar bat dibera,
minuto. Norote da, ez dakit. Ba, gaur, altzagarratiko Whitney Houstonek urteak betetzen ditu, nik ala deitzen diot maitasun handiz, Janire Arantzabe eta bide batez, Eneritz Arantzabe bere biskiak ere urteak bete gote ditu gaur. Haze kasualitatea. Eta Eneritz gainera zuretzat opari bat daukat. Bueno, opari bat, aspaldi, bai, eman beharreko zerbait. Eta pentsatut gaur igual altzagaratera joan. Suerte pixkatekin altzagaraten kroketak egin gote zituzten. Epa. Eta opari hori ematea. Ba, zorionak jasanezin eta zorionak hermanayer. Hermanayer deitzen diogu Eneritze Arantzaberi. Eta zorionak uxuek ere jetari kantu ederronengatik. Azaroaren 5 gurean izango da uxue. Eta bitartean, ba, diskorekin goza ezakezue amaiera lanetik igandeak, hementxe, Janire Arantzaberekin elkar lanean. Erori nahi ezean, Ispilu aurrean, jarri zara berriz, maite ez duzuna, ikusteko egiz. bihar berriz ere, inguruari irriz, Barne minaztuz, ta guztia utziz. Burua galtzen nago, hainbeste pentsatzeaz. Gehiago nahiko nuke, daukadan hori baino. Baten gainean, teilatuetan zehar, bikatuen antzera, erori nahi ezean. Uxuek erejetaren amaiera barkatu diskoa eta igandeak izeneko kantu honekin egin ditu azken minututxo hauek, baina gubagoaz aurrera beste giro musikal batzuetara eta batez ere beste latitude batzuetara bidaiatzeko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Eta noski, beste latitude batzutara goaz, beste latitude batzuen oso zalea delako Aiora Mujika, egun honetan gietorri. Egunon. Ondo algara? Oso ondo. Oso ondo, horrela sartu da gure estudioan, Bai, hemen, bai. justu oinatza izpurua boletina egiten ari zen bitartean iritsi, eta zen moduz da, oso ondo da, zen jo, ez ona, ze... Gero puntualizatu dut, esan dut, nere buruari esaten dio da la pixkat baita, ez autokonbentzitzeko de, ba, ze ondo, aste luzea izan da, nerea ere bai. Ingelesez esaten dute, fake it till you make Bai, it. bai, Berdin. ba, oso ondo. Hori Ez ingo ba, dugu. ondo, alare Oso ondo gaude, ue! Edo zoriontsu izan izorratzeko bada ere. Hori baita Hori eguzten. izan, usteet fake it till you make iten Oso antzeko. bertsio euskaratua Bai, bai, iaia bai. litzatekela. Geratu naiz, buruai bueltak ematen, biskiek, aber, urtebetetzegun berdina ote daukate, gauerdian aurretik Ja, jaiotzen bada gerta bat, eta daiteke ez, beste eh? ondoren, Aiba. hor egiten da. Iba, eta jaiotzen baldin bada bat, abenduak 31 Claro. gauen eta bat urtarriak bat. Kurtsu ezberdinetara joango lirateke. Ua, edo egiten dute fake it, eta Nik jartzen uste dut gezur, biak, bai. adin Fake it. Bueno, zalantza nere begiratu zen. nere txitak balira, esango nioke medikuari, aizu jarri bia jaio direla, edo urtarriaren batean, edo abenduaren 31an, ez dakit, Bai, baina ez dakitze, gero, bueno, nik ikusi detenagatik behintzat, batzutan jartzen dira oso kompetitibo, ez? De, nizu baino 3 minutu Bai, lehenago hori egia jaio da, nintzen, hori egia da. Bai, igual nik- daude pixkiak gezur batean bizi dian. Bai, hori egia, kompetitibidadeana zen nire lehenguzuk biskik dira, eta behien hartzen lehen behintzat aitzezian. Ez nizu baino, ez dakitzen ma minutu lehenago jaio naiz, ez dakitzen. Bai, bai. Eta hauetan, badakigu, Janire edo Eneritz jaio zen lehenago. Uste dut, ai. Uste dut Janire jaio zela lehenago. Bueno, kontua da, nik adibidez ez dakidala ezer zodiakoaren inguruan eta kontu hori inguruan orduan, nire ustez ez da zer aldatzen jaio 12etan edo jaio 12 eta 4 denean, orduan, ba, bueno, urte betetza dela eta kilo. Nik badute lagun bat, bi biski bikote dituena. Bita bi. Wow. Zer? Bai. Bita bilau. Bita bi lau. Bueno, edo Orwellen kasuan bita bi berdin bost hori dokumentale ederra zinemaldian ikusi genuena. Bai, nire lagun nire azumeagak eta bere senarri niguntzuek bi izan zituzten. Ederra, sorpresa, bigarren ordunaldi horretan ekografia egitera joan eta medikoak esaten duenean berriro, ara?
Eta oso graziosa da. Esango zion, ez aurreko denboraldia ikusten naizea. Nik badakizu Goiuri askotan kontatuta uste dut, duela 3 urte Danubi baia jaisten ibili nintzen Piraguarekin bakarrik, eta kasualidadez, bikote hau eta euren 4 semeak, denak mutila dirata, handik zebiltzan, Austria ingurutik, eta Ottensheimen elkartuko ote ginen, eta niri kriston ekaitzak harrapatu ninduen han ibaiean, eta hemendik atera barra daukaz, etximistak zebiltzan, eta pixkaia karbonozko palan, aztezara pentsatzen, hau igual eroale egia da, eta holako gauzak. Wow. Eta orduan esan zuten, ez lasai, herri bat badago pixkal lehenago, eta ara joango gara zure bila. Eta antxe, Jesu Kriston lantaldea, lau morrosko antxe, tita gauzak hartu trastiak hilo, eta ostra, soi parra bota genituenak, eta egia esan, baina hau kontatzen hasita, ez da gizu eze polita den, 2 aste nera matzanik dagoeneko Danubi baian bakarrik, eta afaltzea, eserita, janari beroa, autokarabanatean lo egingo duzula jakinda, baina batez ere euskeraz hitz egiten ari zarela. Izan zan, atera ardokopa bat gehiago, eta atera beste ardokopa bat, ze oso gustora nabil. Plazer txikiak dirudite, bueno, bada pixkat bakardade hori nola baita austea, ez da bakarrik euskeraz ari zarela, da maite duzun jendearekin zaudela, besarkatu zaituztela, pixkat babesan sentitzen zarela, baina izan zen ere, hola konturatzea, ze gustora hemen euskeraz ari garen ontan, bai. Eta bai, biderbi, lau. Beraz, bizkien mundu honek askorako ematen du gainera. Zuken niko ezagutuko dituzu. Bai, oida. Zu baino, pixkoa gazteagoak izango dira zaharrenak. Lehenengoak dira, ni baino urtebete zaharragoak. Zaharragoak hazi egin dira ja. Eta gaina... Urtzi eta xabat. Oida, urtzi eta xabat, eta gaina ikastolakoak. Ikastola berian ondakoa. Zubi musun ikasitakoa zara? Oida. Ados, bai. Bai, urtzi eta xabat, pentsa, ume horiek gurekin akordoi orkestran, autobus literan bidaiatzen genuen Austriara, kasualitatea, orentxarin ez konturatzen, ze lotura Austriarekin, orkestarekin lehenengo bira egin genuenean, hainbat kontzertu eskaintzen eta ume horiek urte bete zuten autobusaren literan. Pentsa, gaztetatik nola astindu zituzten umetatik, eta pixkat, hori baizan pixkat zaintza kolektiboa, ze bi ume, antxe, batek eusten genuen, bestek pardela aldatzezun, bestek, gurasoek egiten zuten, baina gugun den asko umeekin, eta pentsa, autobus batean bi ume balima daude urte betetzear, ze saltxa. Eta gero, jarraituten gu. Eta gero beste bi etorri ziren. Bai, estadistikoki, pentsatzen dut, estadistikak proportzioa edo erortzen joango dela, zuk ja genetikoki balin badaukazu bizkiak izateko joera bat, bigarren aurdunaldian ere joera hori estadistikoki gutxiago izango da, baina jarraituko du portzentaje majo bat izaten. Ni horia galdu egiten naiz. Ja, nik ere ezakit nola dijoan bizkien... Badago, predisposizio genetiko bat. Orduan zu badaukazu, ez dakit estadistikoki ongo da X, eta bigarren ordunaldian, estadistikoki ongo da 0,5 X, ez dakit zen bat, baina gutxiago izan da ere hor dago, eta gerta daiteke. Bai. Beraz, bizkin mundua. Oso mundu interesgarria da. Eta, baina nire erantzabek ez ditza argitu ea zen jaio zen lehenago. Bueno, lasai. Kotxean entzun gaituela dio oraintxe, beraz erantzuten ari zuzenean, eta nik jakin nahi dut ni lehenago bai. Eske badauka ja nire pixkate aizpa zaharrenaren rola, bizki harreman horretan. Nik ala somatzen dute. Entzuleo, 11:14 minutu dira, bizkien kontuak alde batera utzi behar ditugu, eta egin behar dugu bidaia esan da bezala beste latitude batzutara. Txusok esan behar da, eta ez txuseok. Txusok. Bai. Eta txusoken inguruan, badaukagu hemen, aiora mugikak eskatu digun abesti bat, eta hemendik abiatuko gara. 안녕하세요, 방탄소년단입니다. 자, 추석입니다, 여러분들. 네, 추석이죠. 드디어 추석이 밝았습니다, 여러분들. 벌써 추석이라니. 그러니까 시간 진짜 빠르네요. 얼추 이제 가을입니다. 천고마비. 하늘은 높고 마른 살찌는 Listo, ez da bestia. Bale. Ados. Hau da, BTSek oso kerrez balimanago 2022an txusok zoriontxua opatzeko ateratako bideoa. Ados, nik usen gero abesti azten zela, eta abesti bat. Ez, politia iritu zaitasiera bezala, ohitura badagolako txusok ospakizun garaian, K-popeko taldeek eta bestelakoek eta hola, bideo bat ateratzea, txusok zoriontxua opatzeko zalei. Orduan, BTSek talde bezala aterazun azkena, esango nuke hori dala 2022koa, gero soldaduzkara eta juntzialako eta bar. Eta orduan, aurtengo gure intriga da
ea eukiko dugun berriz ere zazpien bideo bat txusok zoriontxua opatzen. Urtekoa da bideo esan duzu? 2022 uste dut, soker espaldin. Aldatuta ikusten zaie? Piskat aldatu dira, sartzen ari dira? Jobe, ez dakiz ze egiten duten, baina nik berdin ikusten ditut. Orain daukaten itxura eta bain dela 10 urte inkluso zeukatena ez dira sartzen. Egia da, esaten dela beti Hego Koreak badaukala azalaren zaintza eta kosmetika eta horrekin kistonpila zaintzen dela eta efekto Korea ere deitzen dio jendeak kanpotik jundakoak area bizitzera. Hori barneratzen dute? Korea edo esaten dutela, ez? Han bizitzen da makizkizunean ja hilabete batzuk edola, barneratzen dezula hango zaintza kultura guzti hori, eta zaintza zentzu askotan, kremak, makillajea, operazio estetikoak eta bar, eta zu ere ederrago geratzen zehala. Bueno. Alare hori, gaur txusok ekarri nahi nun honea, dalako hori, ospakizun importante bat Korean, eta garai hontan ospatzen da. Izaten da, zehazki, ilargi egutegiko 8. hilabeteko 15. egunean. Ilargi egutegiko 8. hilabeteko 15. egunean. Vale. Orduan, funtzionatzen dute Gregoriar egutegiak normal, baina oraindik badaukate ilargi egutegi tradizionalaren data importanteak eta hola, eta txusok da oitako bat, orduan, aldatzen dijoa urtetik urtera data zehatza, baina beti izaten da iraia edo urria inguruan. Eta aurten egun zehatza da urriak 6, astelena, eta beti hartzen ditu aurreko eguna eta urrengoa, eta gero segun nola tokatzen dan, gaurtikan aurreari bidez ja ospakizunetan daude, ez? Puente eta hori dana. Eta da, pixkat eskerrak emateko jaiegun bat uztari lotuta dagona, ez? Uzta oparoa izan dala ospatzeko, edo uzta oparoa izango degula eskatzeko, eta pixkat horri lotutakoa, hemen ere egiten dian ospakizun batzuk, ez? Urriaren bueltan uztari lotuta, eta nekazal giroari eta lotuta, azokak eta bar, txusokeke importantzia handia dauka, oso jaiegun tradizionala eta familiarra da, hau da, ohitura da gurasoen etxetara zure jaioterrira bidaiatzea eta beraiekin pasatzea egun hauek. Orduan, milioika pertsonak bidaiatzen dute egun hauetan eta kriston trafikoa eta izaten da, ikusi izan ditut, hori jendea trenetako tiketak eta erosteko, kontzertutarako tiketak eta erosteko egoten zean tentsi hortan, ez, lortuko dut, sartuko naiz, nago hilara egiten, eta jendea hola ibiltzen da treneko txartelak eta lortu alizateko, bidaiatu alizateko. Eta hori, familiarekin pasatzen da, tradizioa da, familietan edo gizonaren aldeko familiarekin pasatzekoa edo horri ematea lehentasuna, ez? Bikotea baldin bazeate, zure senarraren familiaren gana jungo zea lehenengo, eta gero denbora baldin badago, emakumearen aldeko familiaren gana pasatzen da, klaro. Vale. Biak herrialdearen oso leku ezberdinetakoak baldin bazeate, ez dizu denbora emango lehenengo Seulen zure familiara, gizonaren familiaren gana juteko, eta hurrengo gunean busanera juteko, adibidez, ez? Orduan, lehenesten da, nik ikusi detenaren arabera behintzat, eta tradizionalki gizonezkoaren familiarekin ospatzea, eta, lehenengo errituetako bat edo izaten da, zuen arbasoei eskerre ona emateko edo gogoratzeko eta pixka bat memorian izateko oturuntza bat prestatzen da, janari pila bat prestatzen dira, mai batian hola txukun jarrita, dozena bat plater izan litezke, preparazio oso delikatukoa, gainera korearra kontan oso zorrotzak izaten dira, ez? Hau egiten da horrela, eta horrela izan behar du, eta hor prestatzen dezun arrozak izan behar du aurtengo uztakoa, eta pixka bat badia oso zehatzak horrekin, eta hori izaten da lehenengo partea, ez? Oturuntza hori prestatzea, igual dozena bat janari prestatuta, makurtu beraien aurrean, ez? Erreberentziak egitea eta hori ere bada, esker ona, eta gero arratsaldean edo ondoren izaten da hilobietara edo bisita, berdin, ez? Oroitzeko, eta egun horretan baita tradizioa izaten da joko herri jokuak eta egitea kalean edo joko tradizionaletan aritzea. Eta hori, egia da, nik ikusi detenan arabera behintzat, hau ere, beste gauza asko bezala urteak pasa ala eta familien errealitateak aldatu ala,
pixka bat aldatzeko joerak ere egon daitezkela, ez? Claro, hain zurruna izan da, hori, lehenengo batzuei bisita, gero bestei, gero hau dena kozinatu behar da. Osa, hor badauka adibidez emakumeak paper zentral bat, beste kultura askotan ere gertatzen den bezala, kozinatzen duena 12 platerroiek prestatzen sukaldean enzerratuta, egunetan zehar egoten dana emakumea izaten da tradizionalki, eta gainera hori ez, gainera ez zure familiarekin, ze zuri tokatzen zaizu gizonaren familiaren gana jutea, eta familia horrek ja ontzat ematen du bere semearen edo danadalakoaren emaztea egongo dala sukaldean lanean. Eta hori, irakurtzen duen aurreko batean, erreportaje batean, eta gaur egungo belaunaldiei eta kostatzen zaiela pixka bat hortara ohitzea, ez? Igual, bizizea ja gaur egungo gizarte batean edo realitate batean, eta derrepente bazoaz beste batzuen etxera, eta hangoa dena, ez? Zure senarra edo hango etxe hortakoa da, nahi bili beharrean sukaldean bere familiarekin tokatzen zaizu zuri, eta gainea, senarra laguntzera baldin badator edo sukaldean sartzen baldin bada, familiako emakume helduagoek eta ez dutela ondo hartzen, orduan badaude hor gaur egun ere hori, gatazkatxoak edo pixkat moldatu behar horiek. Eta hoxe, txusok ekarri dut nola idazten den, ez dakit kamararen batek harrapatuko duen edo zuek ikusi nahi daukazu. Hola idazten da, txusok, eta, klaro, azpikoa da romanizazioa hor, txusok. Beste gabe, batek kuskusiatu nahi baldin bazun interneten bilatzeko, ikus zezan, nola zan. Eta, klaro, zuei idatzi dizuedanean goizean txuseok. Claro, txuseok esan dezute. Guk konturatu, guk irakurri dugu txuseok, eta txuseok zoriontxua, nahiz eta ez genekien opatzen den txuseok zoriontxu bat ala ez, eta bai. Eta gero, egun ontako tradizioare izaten da jaztea Koreako jantzi tradizionalez, hanboka deitzen dana. Orain bai. Orain ja buru belarri sartuko naiz ni festa honetan. Horrelako jantziak dituen festa bat. Gustatzen zaizu. Gustatzen zait. Hanboka, bai. Dotore. Horre, guk ez genuen egin, baino, Korean izan ginenen oporretan ekainen, palazio batzuk edo bisitatzen baldin badituzu, jantzi tradizionala alkilatzen baldin badezu lekuren batean, eta jantzi hori jantzita, jute baldin bazea palaziotara, sarrera doakoa izaten da, eta sartu zaitezke, eta ikusten dituzu atzerritar guztiak, hanbokakin jantzita. Horrere, izan genuen gure eztabaida ez, baina haitu ginen hitz egiten, jun ginen laguna eta biok, aber egokia zen edo ez, beste leku batera zoaz eta hango kulturako jantzi tradizionala jaztea turista moduan, apropiazio kulturala da, egokia da, hori eztabaida hori eduki genuen. Gertatu dakizuke alderantziz, niri gertatu zitzaidan aurreko gabonetan, nire ezagun baten senarra, kanpotarra da, eta lehenengo aldiz etorri zen Gabonetan Euskal Herrira, eta orduan euskal jantzi bat erosi zuen, eta alaxe jantzi zen, eta niri etzait iraingarri iruditzen, ez? Naiz eta ez den soilik folklorea, eta nortasunaren parte izan daitekeen, baina nola pertsonari oso gaizki erortzen zaidan. Gero Instagramea igozun argazki bat bere jantzi horrekin, eta ze gauza bada, jantzia nola jazten duzun, eta gero nola egiten diozun erreferentzia horrela. Eta orduan jarri zuen berak, idazi zuen bere Instagrameko testuan, gaur mozorrotu egin naiz, eta pititin patatan, eta ez dakit nora joan naiz, eta pititin patatan. Eta mozorrotu horrek, segulako amorroa eman zidan, baina egia da, niri etzai dela gustatzen, nire ezagun honen mutia, eta orduan, bazegoela hor aurre iritzia, eta... Guri ere etzaigu gustatzen, ja. Oso ondo. Kolektiboa da etzaigu gustatzen. Oso ondo. Hemen ikusi genuna izan zen behintzat, sustatzen dan zerbait dela, hau da, herrialdeak berak sustatzen duen zerbait da, eta... orokorrean jendea behintzat ikusi genuna errespetuz ikusi genuen eta baloratzen duten zerbait bezala. Guk erabaki genuen ez egitea, kriston beroa, gaina trajeak dauzka kapak eta gona eta gainetik, eta oso polita da, oso bistosoa da eta oso polita geratzen da, baina kriston beroa itentzun. Eta badakizue bakoitzak bat daukan edo asko dauzkaten, adibidez nik Euskal Jantzia, edo Artzai Andre Jantzia,
bakarra daukat. Ba ez dakit oso ondo nola dan, badakit baita ere egiten dutela hanbok modernoa, ez? Ba, gaur eguneroko jantzitara moldatutako hanbokak badagola diseinu linea bat edo hortik dijoana, baina gero ez dakit bakoitzak bakarra daukan, edo ba, ezkontza egun baterako egintuten bat, edo hori, ba, txusok bezalako egun batian jazteko, edo ez dakit zehazki. Guri gustatzen zaigu hemen festen zerrenda egitea, behin egokitu zitzaigun irratian etorri ginen bazkari gabe, eta gainera zen urte berri txinatarra. Eta orduan irratian hitz egin genuen urte berri txinatarraz, eta zer egin genuen, ba gero bazkaltzera, denok elkarrekin, Tolosako jatetxe txinatarrera joan ginen. Gaur egun ez da jatetxe txinatarra, baina txinatarrek kudeatzen dute. Hori da. Ez alda, txinatarra. Ez, jatetxe asiarra da, ondo esan da. Eta gainera eurek pixkaturi zabaltzeko asmotan izena ere aldatu zioten japonieraren hitz batekin, mila izena du, milak jauregi esan nahi du. Eta nik uste mazuen mila azpian karaktere txinatarrekin beharrean, uste dut japoniarrekin idatzita dagoela, euren abizena. Baina, bai badago hor pixkate transkulturala den apostu bat, eta gurasoak jubilatu zirenean, euren alabek negozioaren gidartu zutenean egin zuten remodelazioa, eta gainera gustatzen zaie, ez aitortu izan digute, uste dut zuri goiuri inoiz. Ez zer esan nahi duzun. Jatetxe txinatarra ez deitzea eta mila deitzea. Hori da, hori bai. Ze jendeak esaten du txinoragoaz bazkaltzera. Bai, behin zu telefono zuzetari zinera eta milan gaude etorri, garon esan zizun berak. Ai, zagizun nola eskertzen dudan mila deitzen diozuela. Horrela izan zen. Ai, ze ondo mila eta bazekiten zein dan mila, eta bai, mila deitzen dio. Mila izena du jatetxeak, ez da, eta jo, bai, baina jendeak esaten du jatetxe. Bai, ohitura ere geratzen zaizu, ez? Eta badago akaso konnotazio bat hor arrastaka oraindik txinatar jatetxearen girorretan, eta baita janari mota konkretu batena, eta beraiek zerbitzatzen duten janaria, gaur egun, asiarra da. Eta ez da gertatzen beste leku batutako janaria ere. Gastronomiarekin, azkazalak margotzeko lekuetan askotan aipatzen dugu baita, bai, junaiz azkazalak margotzera txinatarren gana. Ez dakizu txinatarra diran, ez diozu inoiz galdetu, agian ez dira txinatarrak. Eta hori ere gertatzen zaigu, nolabait mugikorrak konpontzen dituzten denda hoiekin, pakistandarrak deitzen diegula, batzutan dira bengaliak, edo indioak, edo bangladestarrak, edo auskalo, ez? Eta horre badaukagu pixkate redukzionismo kulturalerako joera. Nik aitortzen dut, Donostin janarik koreanoan jatea juten naizen jatetxeak, bi estar izena du, baina nik koreanora guaz esaten dut, korear mongoliarra da berez, gaina mongoliarra ere jartzen dute, eta esagunuka emakumea bertan, ez dakit jabea dan, edo, daramadana mongoliarra dala, baina nik koreanoa jatea juten naizenez, da koreanora goaz. Kasu horretan bai. Jo, lenguan joatekoa ginen. Bai. Eta plan aldaketa egin genuen, gure lagun bat veganoa, vegetarianoa delako. Bai, eta ikusi genuen, Korean barbecue, vegetables barbecue bezala zegoen, barazkien, desberdin eta zari gara, ados. Espainolia da, kartan ikusi genituen gauzak gehienak aragia, edo, gure kasuan, hori da, parrilla korear bat zen, edo Korean barbecue tipiko horietako bat. Bai, leku hori kuriosoa da, ze hot pot bezala ireki izan oain dela hilabete oso gutxi, hot pot txinatar bezala, badago oraindik hot pota, baino gero aldatu dute oain da Korean barbecue, orduan bi gauzak dauzkate, baino egin dute rebranding moduko bat, eta ezakit gero etorriko da beste zerbait, eta kuriosoa da. Ba, izue, interesgarriak. Eta beraz, zuk aipatzen zuen beste korearrak, badauka barbecuetik aratagoko janaria. Bai, barbakoa ezago. Hori da, pixkat janari tradizionalagoa. Bai, oso gustora juten gara. Ze hona, ba. Oso goxea, oi askoa, zora garri. Joan beharra daukat. Azte nagusian joan ginen. Gogoan dut Korean ibili nintzanen bideiatzen, arrako baten aipatu benun, pixkat zila kulturaren inguruan murgildu nahi hortan, beste barnek alderuntz, eta igual iritatik pixkat urrutiago, eta antxe, topatu non jatetxe bat, nun karta guztiak korearrez zegoen, arbel batean idatzita, emakumeak ez zuen ingelesez hitz egiten, eta, nik horrelakoetan, pixkat, ansidaderekin lotutakoa izango da, baina prezioagatik idatzen naiz. Prezioan ikusten duzu, igual garestiena ez du nahi, baina merkeen horrek ere, seguraski, sarrera bat izango da, ez, pikatzeko zerbait, horren, merke horietako bat, eta prezioan pixka garestiagoa den horietako beste bat. Guan, eta guan. Eta, izena Juan egin zait, bulgogi korearra zerbait da? Bai.
Hori da, bulgogi. Bai. Arrozakin Hori da. eta holan astuta. Eta bulgogi, eta beste sarrerako bat, eta pila gustatzen zait korear janari. Bulgogi, Igual georgiera da. Ez, korearra da, baino aragia. Aragi gixatua, zan daiteke, ez? Bai, juni naiz. Hola pikante xamarra eta espeziatu xamarra, ez? Bai, hori nuken buru, baina inbeste gauza jangen dituela, eta gero, oi asko... Bulgogire bada Donostikon. Bai, hori da, joan berra daukat, bida, hortara naiz joan, eta esan gogoa daukat. Suzko aragia, esan nahi du. Bai, Claro, pulsua. Pulsua da eta gogi aragia. Bida. Igual da oso mina delako. Aipatu izut, pikatu egiten duela, igual horti dator. Bai. Espezia potente dexente izaten ditu. Leire jartzagoen ere gure iritsi dataz, oraindik agurtu egun, non? Bai, egun. Xili da hor. Bai, Nintzen pentsatzen, jantzi tradizionaliok ikusi ditugunean, berari ere igual gustatuko ziztezkiola. Hori ikusten da, hor dago argazkia? Jora, erakutsi dozu ze, oso politak dira. Eta nik, helen, kultura... animatuko da, egitea. Egitea, igual jazte hau ez? Komplikatua dirudite sortzeko eta josteko eta pixkatzaiak, bai. Baina pixkat, apropiazio kulturalaren inguran aritu garela, eta uste dut asko daukala ere nondik egiten duzun, ez? Eta norekin egiten duzun, alegia. Zu bisitan alibari mazara eta erosten baduzu hori eta jartzen baduzu kaleti besterik gabe, akaso, okerrari zara, baina bertako jendeak ospatu behar balin badu eta haiek esaten baizu aizue jantzi beharko zenuke horrela, uste dut hori dena aldatzen dela, ez? Nik gogoan daukat, Mexiko iparralean esaterako jantzi pixkate, rancheroa ez da hitza, baina bai, Tex-Mex kulturako jantziekin gustatzen zaiela askotan jaztea, eta kanpera batzuk eta alkandora bat, eta gero korbata de bola deitzen diote, ez da gizuen arribitxi moduko bat, inguruan, eta gero bi zera zintzilikaz, bisoka zintzilika eta hau nere lagun batek egiten du, eta tori oparitzen dizut, eta jantzi, eta hor beste zerbait dagoela, ez? Geuk ere, bisitan balin badator lagun korear bat, eta gabon gauean atera barba dugu, edo gabon gau egunean, 24ean, pote batzuk hartzera, eta zure arropa batzuk usten badizuzu pertsona horri jazteko, ordena ondo dagoela. Bueno, depende, gero Instagramen ze jartzen duen. Baina, igual esplikatu barri duzu hau bestela disfraz bat. Hori da. Tot pa las 3. Bai, ados hortan. Eta, a ber, pena pixka batekin bai gehatu nintzen, ez probatu izan azedola, baina benetan, itezun beroakin, nire miresmen osoa hola jantzitazi joan jende guztiantzako, baino bai, eta txusokena behidatzen nahi nitzala gaurkorako konturatu naiz, urriak 3 ere, dala egun berezi bat, ez nekina, nazioaren sorrera eguna. Dala, Gentsen jol edolako zerbait, ezakit oso ondo nola txusok oso argi daukaten bezala, eta da Korear herriaren sorrera eguna. Osea, ez da independentzia eguna, hori abuztuan 15 da, independentzia do liberazio eguna, Japoniarekiko independentzia lortu zuten eguna. Hau da gehiago kontzeptu bezala. Hau da, Korear herria nazioaren noiz sortu zen. Eta honek badauka Wikipedian artikulu bat, euskarazko Wikipedian artikulua badago, txusokek ez dauka, eta horrere izan da, inbeharko da ba. Bai, pendiente. Baina nazioaren sorrera egunak badauka, eta kontatzen du alako fantasiazko historia bat bezala, zerutik etorri zen ez dakit nor, hemengo ez dakit ze erregerekin konpartitzera, eta Kristo aurreko ez dakit magarren urtean, eta horrela sortu zen Korear herri, deitzen dana. Orduan, nik orain arte, ez neukan ikusita honen inguruan ezer. Txusok bai, txusok, eta zorionak, eta txusok, egun hau ez, nazioaren sorrera eguna ez, da orduan, kuriosoa egin zait, justu gaur izatea. Ze interesgarria. Bai happy txusok. Happy txusok, horrela esan digo peilekunak ez, happy txusok zorion txua. Happy ezago sartu behar. Ja, ez da gizargatik esan du da. Ui. Hemen dena aztoratu du. Ez da gizargatik esan du. Happy. Hor barkatu, baina uste dute, ari zaizuela kapitalismoa eta zera, galtzerdi industria pixka bat txertatzen zuen buruan. Galtzerdi industria? Bai, Happy Socks ari zaizue hor nahazten bizitzan. Ez zautzen Happy Socks? Benetan, zuk leire bai. Zuk ez da eneko. Bai. Esan buruan neukan gaina maita bestia, eta hainitzen ere buruan, inglesa ez abesten eta orduan. Happy Two Socks esan duzunean, Two Socks ez, bi galtzerdi izango zan. Happy Socks da oso galtzerdi, hola, Happy xamarrak ez, diseinu hola. Gaur zuri basikoekin ator. Nik ez Happy Socksak, baina bai, gustatzen zaizkit
Igual baten bat badaukat, baina orokorrean dibujitoak eta oilarrak eta bizikletak eta gauzak dituzten galtzerdiak, eta pixkat giro hoietako galtzerdi koloretsu, ba igual lila eta arroxan hasten ditu fondoa eta bizikleta arroxakin eta olako gauzak. Eta denetarik dago hor, bila ezazu Wall-E izan daitezke, edo izan daitezke beste. Baina ez dakit galtzerdi hauen industriaren jarrera etikoen inguruan. Ez daukat idearik ez, onerako ez txarrerako, beraz, enuke hemen publizitaterik egin nahi, doako publizitaterik egin nahi. Horrela. Aizu, Aibara, zu badakizu urrengoan zertaz izango duzun? Urrengoan? Gaur, egia esan gaurko neuzkan... Ez da sartu. Ez dut harrapatu. Ergatiboa lail dauka kamisetan jarrita, eta nik naita amua bota diot, baina ez du... Aba, ez aiz konturatu, Eta Aibara, zu badakizu esan dizu. Publizidade pixkat, Euskara Logikoa da kamisetei, ez dut nik ezer egiten, baina aurrekoan erosi nun, kamisetak eta olateratzen dituzte, nahi hau asko gustatu zitzaiten. Oso guapo da. Euskara Logikoana da, ergatiboa lail, baina ez aiz konturatu. Bueno, baina konta iguzu, datorrenean zertaz izango duzun badakizu? Ba, ontarako neuzkan 3 gai buruan, bat txusok gaurkoa, bestea da tatuajen inguruan, ze tatuajeak egiteko legedia oso zorrotza daukate Korean, hau da, tatuatzaileek mediku lizentzia izan beharra daukate tatuajeak egin ahal izateko. Eta ez daude oso ondo ikusiak oraindik, eta badago guzti horren inguruko zerbait, eta justu orain idea lege bat pasatzen edo tramitatzen edo tanadalakoa mediko titulu hori ez exigitzeko tatuatzailei, orduan. Hori izan daiteke gai bat, eta bestea justu inauguratu dute baita aste hontan hango ospitale zentro batean, autismoaren espektroan dauden umeek edo autismoa daukaten umeek, entzun dut 2 modutara referentziatzea gustatzen zaiola batzuei eta bestei, orduan autismoaren espektroan dauden gaztetxo eta umeak musikaren bidez sozializazioa eta lantzeko hori dena egingo duen proiektu bat biltzen duen ospitale bateko departamentu bat ireki dute, inauguratu dute, eta inaugurazio hau izan da, eta departamentu hau sortu da BTS-eko batek, Jungik, 5 bilioi won jarri zitulako hor, eta bera egontzalako proiektuaren hasieran, eta bera gandik abiatutako proiektu bat izan da, oso polita iruditzen zaitkaia, osasun mentala, autismoa, tal, orduan, hau ere izan daiteke beste bat. Uste dut, egoki izango dela bai, izu, guk agurtu egingo zaitugu, Dynamite, horrela oskatu gara Dynamite. Hau inglesa da, Horregatik, baino ingelesez ere batzutan zalantza sortze ezkigu. Ez, Dynamite da o Dynamite? Dynamite, ez? Aibara Mujika, mila esker. Eskerrik asko zuen. Tonight, so watch me bring the fire, set the night alight. Shining through the city with a little fucking soul. So light it up like dynamite. So watch me bring the fire, set the night alight. Shining through the city with a little fucking soul. Goizeko 11:29 minutu, eta tira beste giro batzutan murgildu behar dugu, baina dagoeneko aurkeztu dizuegun norbaitekin, eta bai, intuitu dezakezu, pentsa dezakezu, ze girotan edo egingo ditugun urrengo minutuak, beraz, geratu hemen gurekin bigarren kafean. Zitzan zerbait ekin duzu, neurtu alduzu. Bide horretan zenbat lagun egin dituzu. Zure ondoan ekondena altzi zarenean. Zuk bueltan ezer
Ostiraletan oiana etortzen denean arte eszenikoen agenda egin ohi dugu. Berak antzokietara joateko proposamen serioak egiten dizkigu eta guk puzle osatzen dugu ezin baitugu legu guztietan egon. Gaur oiana ez da etorri eta beste mota bateko plan proposamenak egin dizkizuegu. Eneko Kirurako San Miguel festetako parranda aipatu digu astebururako. Inigok Gorka Urbizuren kontzertu bat aipatu du. Nik beste proposamen bat urriaren 18irako. Zenbat lagun galdu dituzu. Lasarteko Euskal Jaien giroan, Euskal Herriko emakume sortzaile eta jaki ekoizleak batuko dira Okendo plazan. Eta saltxa horretan nor dago sartuta, nola ez, Leire Aiartzagoen, eta beraz, gurera ekarri dugu, pixka bat gehiago jakiteko eta sortzaile gehiago ezagutzeko, egunon, Leire? Kaixo, egunon. Haze plan polita, urriaren 18an Lasarten. Da, Kriston plaza, punta-puntako sortzaileekin eta punta-puntako jaki ekoizlekin guztiak emakumeak, edo behintzat emakumez osatutako proiektuak dira, eta benetan, da, azoka bat ezin dana galdu. Bai. Aipatu dugu, Lasarten izango dela Okendo plazan, eta zu bertan izango zara. Nik postua dukiko dut baita. Eta ongi irakurri dut, eta agian gaizki irakurri dute, baina norbaitekin elkarbanatuko duzu postua? Bai, norbaitekin elkarbanatuko postua, naiz eule txikirekin batez ere, umeentzako gauzekin, eta horrekin lotuta, elkartuko naiz beste sortzaile batekin, gure oferta, indiketa handiagoa izateko, eta kontsumitzaileari beste alternatiba hori eskaintzeko. Ze ondo, aizu zeharrakazta eule txikik, Bai, eule txikik, eta poltsak, eta egia esan sortzaile esela kriston suertea daukagu, eta lana eukitzea segurtatuta hilabetetarako da, izugarria. Irakurri dizut baita ere Instagramen badakite gure entzulek zuzarela gure influencer gogokoena, gehien edo ilusio handia egiten dizun gauzetako bat dela errepikatzen duten bezeroak dituzuela. Bai, hori da, probatu dut, gustatu zait eta berriz nator, eta hori da azkenen gure lanaren konfirmazio bat bezala, ez? Osea, benetan balio du, benetan gustatu zait, benetan funtzionatu dit, eta banator berriro. Eta hori da, benetan betetzen zaituena, bestela ez dakizu, honi funtzionatu dio, honi gustatu zaion, junda, baina ez dator, eta bueltatzea da benetan konfirmazio bat. Ze ondo, bezero horiek errepikatzen dutenek eta lehenengo aldiz eule deskurrituko dutenek, zu ikusteko aukera izango dute aipatu dugun urriaren 18ko azoka honetan, baina izen pila bat daude zerrendan, eta nik kartela aurrean daukat, eta Inurri, Kapen, Irutxoak, Lamia, Berixiart, Basoko Maxusta, Jonel Arrago, More Maore, Eule, Kul, Asita Azi, Laia Barela, Gigil, Poch, Keramika, Amarratz, Suma Flowers, hauek daude beltzez, eta gero beste batzuk daude berdez. Hori da. Berdez daudenak dira jakiak. Jakikoizleak. Bejon deizula, Artamugarri, Perrapa, Larreta Esnekiak, Argaia Goena, Izaokindegia, Errastiko Gia, Olatxuko Laboreak, Osabi eta Zituene obradore. Ara, Zituenekoak horregon galdire gure lagunak dira. Bai, Zituenekoak. Bai, saiatu ginen, nolabait nahi genuen kontsumitzaileari eskaini azoka bat, jun zaitezkena, asteko erosketa egitera, osorik. Esnekia dauzkazu, pasta daukazu, ogia daukazu, barazkia dauzkazu, aragia daukazu, kontserba dauzkazu, pixkat, kasi, dena behar duguna astebeten gure burua elikatzeko, eta jun zaitezke erosketa osoa egitera. Eta benetan erakustea kontsumitzaileari alternatiba hor dagoela, bertakoa kontsumitzeko aukera hor daukala, bere etxe ondoan. Eta ez daukala zertan jun marka hundietara, eta bere etxe ondoko ekoizleekin jan dezakela aste guztiko menua. Jose kontzeptu politia, ez dela horrelako azoka batean erosten duzunak ez dula izan behar salbuespena. Hori da, ez. Jun, larumateko erosketa egitera, jungo zeren bezala supermerkatu handi batera askotan egiten dugun bezala, jun azokara eta egin asteko erosketa. Ze ondo. Ipatu ditudan izen batzuk ezagutzen ditugu adibidez, Kulp, Karmele ezagutzen dugu, Kul Estudioko Karmele ipatu dugu, Zituenekoak ere lagunak ditugula, baina gehiago ezagutu nahiko genituzket, ez dakitzuk gaur zer ekarri diguzun guk ezagutzeko? Nik ekarri dut gaur ilustratzaile bat. Ze pixkanago azkenaldian inteligentzia artifizialaren munduakin pixkat gatazka nire buruakin, eta batez ere sare sozialetan ikusten ditudan bideo, argazki eta guztiak ez dakit zer dan erreala, zer ez dan, zer dan automatikoki sortutakoa, eta horregaitik nator
pertsona batekin badakidala bere buruan dagoen hori errealitate egiten duela, eta benetan errealitatean diren marrazkiak ekartzen dituela gurera. Eta orduan Jonerekin ator, Jone Larragorekin. Ze gogorra esaten duzun hau, ez? Adimena artifizialarena duela aste batzuk edo hilabete izango da jada, ari ginen kafea hartzen eta gerturatu zitzaigun, ezagun bat, bera argazki gintzan ibili dena, bere ibilbide guztian, eta orain beste ikastaro batzuk egin ditu, eta argazki gintzako material guztia saldu du, ze pentsatu du adimen artifizialarekin jai duela, eta hasi da, zertan hasi zen? Kirol masajeak ematen, aldatu du, eta hemen Tolosan, ez da? Eta ikusi nuen. Eta orain prestakuntza fisikoan, edo horretan arituko da, eta kamerak, fokoak dena saldu egin du, berak aipatzen zuen adimen artifiziala oso faktore garrantzitsua izan zela erabaki horretan. Ez gainera gaur egun gure lanekin baita, jendea ja sortzaile munduan baita dabil egiten. Bira, hau da nire poltsoa, eta sortu argazki bat, emakume bat, rubia, ez dakit, gaina nire dendaren aurrean nire poltsarekin, ez duzu argazkilaririk, ez modelorik, eta direktamente, baina ia, gero, esaten, nik askotan Karmelerekin okitze ditut olako ez da baina, eta esaten, ez da benetakoa hor asaltzen da, ez da zure poltsa. Azkenean editatuta dago adimen artifizial horrekin, eta ez da benetakoa zure poltsa, orduan. Zer da benetakoa, zer ez da, eta sortzen ditolako, ezin egon bat bezala, ez dakit, benetakoa da Jonek sortzen duena. Hori da, eta marabila bat, maravillosa. Nik ezagutu nen Jone, de hecho, Dinauko nomada gaitun edizio baten, esan nuke lehenengoa, teia fabrikan egin genuen azokan izan zala etorri zala, eta galitu nintzen bere lanarekin, esaten, eski nola da posible hau benetakoa izatea. Zure burutik, zure eskuekin sortzea hau. Eta geratu nintzen maite minuta, eta beti esaten diot Joneri. Guk bere liburu, berak ilustratutako liburu bat uste dut daukagula hemen, ze Leire Milikoa elkarrizketatu genuen, Leirek idatzi zuela liburu bat emakume nekazarien inguruan, eta landa lanari buruz, eta gero Konsoni editorialak gaztelariara itzuli zuen, eta Durangoko azokan uste topatu genuela, edo horrelako bat, eta uste hemen didabilela hemen liburu pila bat dauzkago, eta portada berak egindakoa da. Izate dauka, Jone berez, bere gurasoak nekazaritza ekologikoan ibilitakoak dira urte pila batetan, eta, de hecho, biolurrekoak dira, gero Amilubi gaur egun sortuta dagoen proiektu horretan baita buru belarri, eta azkenean Jonek berak atzo berarekin hitz egiten, eta esate zidan, nik hori daukat nire erraietan. Eta orduan bere ilustrazio guztiak dira, pixkat landareak, esate zidan, nik jo nintzen Madridera eta Bartzelonara ikastera, eta kontatu nintzen ere iruditegian, etengabe landareak zer dela. Kostoa, sustraia, landarea, loreak, eta pixkat berdin zan gaia zintzen, beti zegoela hor ostoren bat edo loreren bat tarteko. Eta esate zidan, azkenan bere iruditegiko protagonista landarak direla, eta bera pixkat mundu horretatik, nekazaritzaren mundu horretatik, eta beti bizi izan delako. Webgune harakatzen ari naiz, eta gauza hauekin askotan gertatzen da, ezagutzen ditugula artista hauen lanak, baina artista ez dugula ezagutzen. Eta ikusi dut adibidez, Alkizan dagoen mural handi bat, berak egindakoa dela, eta begira ez nekien, berak egindakoa zenik. Laminak eta horrela egiten ditu, eta berak esan zidan baita portada asko egiten dituela, eta gero muralak, eta murala dira, izugarriak baita. Izugarriak. Egia da, ari naizela ikusten webgunean, horixe bere estiloa edukitzeaz gain marrazketa teknikoari dagokionez, edukia gehienetan hortxe dagola, ez? Loreak, landareak, beti lotura behintzat nolabait agertzen dela. Berak esan zidan, batez ere hori zela, eta gero baita gustatzen zitzaiola asko denbora irudikatzea. Denboraren, hori ez, pasatze hori pixkat ilustratzea gustatzen zitzaiola. Horrez zirela bere gai, favorituak, edo bere ilustrazio aske horretan sortzen zuena, horrez zirela gai potoloenak.
Ez da bat ere erraixa, landareak eta marraztea, ze landare batetik bestera detaile txiki batzuk aldatzen dira, eta zuk egiteko landare bat eta ez beste bat, edo barazki bat eta ez beste bat, sekulako begirada eduki behar duzu, oso zaila da egiten duena. Gai horrekin, nator, gainera, irten zitzaion proiektu bat, Milubin ibili zen pixkat baita, Milubiko logoa eta guztia, Jonek egindakoa, baita, superpolita dana, eta han zebilela, esagutu zuela argiako norbait, eta bizibaratza aldizkaria atera behar zela, eta bizibaratzako aldizkaria ilustratzeko, berari eskatu zioten lana. Eta nik ikusi nuenan, gure etxean biologoa gara, eta baita nekazaritza mundua, eta gustatzen zaigu, eta gu arpidetu inginen bizibaratzako aldizkariakin, eta etxera iritsi zenan nik ikusi nuen aldizkaria, eta zanon, hau Jone da, nik azkenan bere lana ikusten duzu, eta niri asko gustatzen zait hori, ez? Argazkilaria zen lagun batek, de hecho, esate zidan, ikusten nire argazki bat, eta esatea hori onena da, edo hori besteana da, benetan daukazula hor, zure hori, astarna edo... Kontatuko dizut, Inigo aurrekoan topatu nuela kafetegi batean gozaltzen bere lagun batekin, eta sartu nintzen kafetegira, eta laguna gozaltzen ari zen Inigorekin, eta ondoan zeukan bere boltsoa. Eta nik esan nion, Eule bat da. Eta esatzen, bai! Eta horrela, pasatzen zait, konexioa. Bai, eta orduan niri hori pila gustatzen zait. Orduan iritsi zenean, eta gero ikusi nuen aurkezpena bizibaratzeko aldizkariaren eta barra, eta etxera iritsi zenean, ekarri ditut gainera, zuek ikusteko, dira marabila. Barruko poster handia dauka aldizkariak, eta... Zer da polinizazioa. Eta landare pila baten marrazkiak, eta nik idatzen nion, Jone nik nahi dut, landare bakoitzakin kamiseta bat, jarrita, dena, eta... Ederra da, baita ere, marko batekin, edo kristalezko xafla bat aurrean jarri izorratzeko eta paretean jartzeko. Eule hori zeraman pertsona horri posterra bere asko gustatuko litzaioke. Ira marabila bat, eta azkenan nik baita, daukate informazio teknikoa, pixkata heldua gontzako, baina nik aitorri izaten nion, bikoteari. Hauek umearen gelan bata bestean ondoan, eta, leire, igual ez da, eduki, bueno, Jone eskatiko dio, letra gabe egiteko, eta eta ia marabila bat, eta denetan dator portada berak egin da, eta Jose Ederra horrelako sinergiak sortzen direnean, ez? Eduki honetarako, ze sortzaile ona, Jone kasu honetan, eta ze agian ez luke funtzionatuko beste zerbait, beste aldizkari batean edo beste proiektu batean, eta hemen binaurtasunek bat egiten dute zeharo. Karo, Jonek gainera ulertzen du kontzeptua, gaia ulertzen du etorreko den eduki guztia, eta karo, ilustrazioetan hori nabaritu egiten da. Eta orduan berak, atzo de hecho, berekin hitz egiten, eta berak aitortzen zidan, proiektu hau dela, benetan zerbait oso berezia beretzako, eta disfrutatzen da biela pila bat. Eta egiten ditu enkarguak, badakizu, hau da, nik orain eskatu diezaioket, ez dakit, nire Aitona Monen baserrian sagarrondo ugari daude, eta nik nahi nuke sagarrondo baten marrazkiak. Berez, enkargupean lan egiten du, eta hori, laminak, edo pareta, edo dena delakoa ilustratzen ditu, nik, de hecho, kasi izan nion, nire alabaren gela mesedez ilustratu. Sartu eta ilustratu egin nahi duzuna. Zera, eskeneretza da pasada bat. Eta, sokakin lotuta, atzo berekin izketan, eta esan zidan, lamina berriak egin dituela. Eta sokan izango dituela, primizia bezala. Bueno. Ja, emozionatu nintzen pila. Aitzakiarik ez dago. Urriaren 18an non egon behar dugu lasarten. Hori da, eta sortzai, batekin baino gehiokin egon naiz izketan, eta nik primizia hau daukat, eta nik baita daukat, klaro. Hori oso polita da, eta nik ikusten dut baita musikariek geroz eta gehiago egiten dutela, merchandising-a sortu, eta soilik kontzertuan erosteko aukera izango duzu. Gero beste produktu batzuk badauzkagu gure webgunean, baina kamiseta hau soilik kontzertu honetarako sortu dugu, eta hori ere polita da, gero. Adibidez, Inurrikoek baita sudaerak eta dituzte beraien, txarraken duta ondo eta guzti horrekin sudaerak egin dituzte, eta saldu zituzte makarrik Inurri egunean, gero egunen bat jarri dute lokalean, eta asokara etorriko dira beraien postuak. Bakartzen dituzten sudaerak, baita hor beste gantxo bat izateko. Niri iruditzen zait, pixkat berezia, jendea animatzen duzulako benetan etorri.
Ez da dana online, ez da dana egunero nahi dugunan hemen daukagu, baizik eta hemen bakarrik egongo da. Orduan, etorri eta erosi. Oso polita da, eta gero gainera zuk erosten duzu, erostearekin babesten ari zara sortzaile baten lana, sortzaile baten bizitza, sostengatzen ari zara azken finean, pieza berezi baten ematen duzu etxera, ez da masan egindakoa, ez da egin nongo fabrikan eta milioiak eta milioiak daude, eta orduan berezitasuna galtzen du, gertatu zitzaidan baita ere, duela astebete, entzulek badakite eta esango dute, hau bai astunan eskau, baina etxe bilari naiz, eta orduan joan nintzen etxe bat bisitatzera. Eta zer topatuko etxean, eta guk hementxe gure irrati estudioan dauzkagun txakurgorriaren bi lamina hauek, erositakoak direla, azokan dinagu azokan erositakoak dira, eta jartzen du zenbat ale dauden eta zenbagarrena den gurea. Etxea salagai zuen emakume honek beste ale batzuk zeuzkan, eta horrela konbertsazioa sortu zen, eta ara, begira, nik ez dakin erosi nuena, nik azoka honetan, eta hori ere horrelako konexioak ederrak dira. Listo. Aitzakirik ez, urriaren 18an, Lasarten Okendo plaza esan dugu. Hori da, bai. Ordutegia ez dugu aipatu? Izango da 11:00 ordu bitara. Eta egia da, Okendo plazan karpatxoak eukiko ditugula, eta, eguraldia baimentzen badu bertan gedituko dela. Egia da, eguraldi oso txarra badago eman da, eskoletara pasatzeko aukera ongo dela, baina, guzti hori sare sozialetatik eta informatuko du, eta esango gutena argita garbi, eguna iritsi orduko. Eskerrik asko Leire beste behin gurera etortzagatik. Animo jaso dituzun eskari guztiekin, orain hilabetetarako lana daukazu, eta buru belarri sortzen hasi beharko duzu. Bai, sortea da, osake posik. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Gaur bertan atera diren kantuak soilik ez, iraganekoak ere gurera ekarri nahi genituen, eta azken minututxo hauek Katamaloren iruntzi dana kantu ederronekin. Egingo ditugu entzuleok. Pozoina tronua oraleku duenarentzat zen gozoa den pozoina berbarik egin ez dagizun ukatuko dizut bizia ukatuko dizut bizia. Entzuleok gure esateko ordua ere iristen ari zaigu, astelenean bueltan izango gara, baina bien bitartean gozatu asteburua eta gozatu informazioarekin ere, hemen naiz irratian orain txelduko baitiugu, berriz ere informazioaren ariari. Eneko Iturbe, ondo pasa asteburua, zure opor asteburu lehenengo hau, eta astelenean ikusiko dugu berri elkar. Bai, ikusiko dugu. Goiuri Zarandia datorren astelenera arte. Baina asteburuan ikusiko zaitut. Bai, baino gigotan. Aztokit. Euskalo. Entzuleo bagoa zaindu asko, aio. Zabaldua hoa iruntzi dana Zabaldua hoa iruntzi dana. Basandakoa, bagoazela, eta oraindik ere, segundutxo batzuk eguerdiko mabitara bitartean daudela ikusita, segituan agur esateko moduan izango gara entzuleok. Keep calm and bigarren kafea. Aizu, baltzenekian oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1985ko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu.
Informa zaitez, konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611 4 8 8 8 6 8.